Nire proiektua Mujeres de la Luna deitzen da, kooperatiba sortu dugu justu hasi berri, eta egiten ditugu baztertze zoria dauzen emakumeentzako ekintzailetza programak. Orduan, proiektua hasi izan 2019an, Guatemalan, eta orain ja Euskal Herri maitza igalanean. Bizipoz gizarte ekimeneko kooperatiba txiki bat da, 9 urteko ibilbidea daukona, eta guk pertsona nausixen sartzaro aktibo eta osasuntsua sustatzeko proiektu desberdinak garatzen ditugu, bai administrazio publikoarekin, bai enpresetan eta bai jubilatuen elkarteetan. Eta Zebaz kooperatibatik natorni, gabiltza elkarlanien fakto eta eko kooperatibakin batea atea deu APMIAP izeneko lanbilaketa plataforma bat, gizarte ekonomian zentralizaute da ona. Neskan proiektu asko nire buruan, baina ez nakin forma ematen, ez nakin hori gero nola hasi eta batez be, gero beti imaginatzen da zein izango zen bukaera, proiektu horren bukaera, baina ez berdiko prozesua. Horren nahi nuen ikasi proiektu bat zerotik nola hasi, bai ideia bat eukitzen eta ideia hori egi bihurtzen, eta ikusi nuen lehen horretarako aukera altzala izan. Nire lankidea, nire kooperatibako beste sortzailea graduan bertan ezagutu nuen, orduan hori nik uste dut garrantzitsuena hori izen zela, eta bertan elkarrekin identifikatu genuen pixkat zer gure genunein gure etorkizunera begira. Niretzako ekintzaileta izan zen aukera bat, nire etorkizuna diseinatzeko eta nik nire beharrak asebetetzeko eta lagun ezberdinekin egunero laniteko. Izan da gauzat poliki-poliki sortu dana eta holan gertatu dana, eta naturalki. Eta orduan, nik gomendatuko nauke, bentsete irekita egotera, gizartean da zen erronkak ikusi eta ulertzeko, eta zuk zure ikuspuntutik edo zure arlotik horrei irtenbidea emateko soluzio bat edo prestatu edo pentsatu gure duzu aurrera, ez?